Aneristi begira dago. Mutiko honek ez daki bakarrik ibiltzen, esan du, eta begira geratu zaio irribarretzu. Beste esaldiren bat gehituko ote duen zain geratzen da Iñaki abaitua, gaiztoa baino gehiago traketza. Anek ez baitu Arantzaren trabeziarik irain egiteko. Arantzak bai, bazekien. Aski zuen azerraldietan, ona zaudezu esatea, besterik gabe ona zaudezu. Eta etzaiak laster ulertuko zion besteen aurrean entzun nahi ez zuen zerbait. Eskutukoa eta lotsagarria. Labur eta zorrotz esan da jasotzeko arriskuan zegoela. Zutitu egin da, beraz, bi eskuak gorbataren korapiloari erantziak. Ateari begira, handik irteteko aitzakia bila, desesperatuki zaiatzen delarik, Anek mutilak ezin du bakarrik errepikatzen du. Oraingoan, Ionen konplizitatea bilatuz, eta hau, ez daki ez, ez dakik anderenorik gabe, esatera beharturik sentitzen da. Trufa egiteko gogoa baino, gupida erakutsiko lukeen irribarrez. Bete izan zuen gorroto helduek aurren bihurkeriak gaitzesterakoan erabiltzen dutena gogorarazten zion irribarre amore emaileura. Abelek sarritak erabiltzen zuen, eta Ionek ere bai. Batzuetan hori iruditzen zitzaion behintzan. Ongi, Kafka, ongi, esaten zioten irribarrez, zoroaren arrazoia emanez. Literatur zaletasunak ulermena mugatzen ziola, edo beraren iritziak gaitzesteko aski arrazoi bazela pentsatuko balute bezala. Adibide asko zituen, baina amorrazio bereziz oroitzen zen Abel, Ion eta Albertorekin. Laurak San Bartolome eta Urbieta arteko gurutzean zeuden hartaz, egun behar bada desagertua den La Baskonia oihal dendaren aurrean. Gertakizunak ez luke inongo interesik, bere sentiberatasuna zenbaterainakoa zen adierazteko balioko ez balu, betiko gorde baitzuen lelokeriaren oroitzapena, irain barka ezina balitz bezala.